salida hasierako pala pixka torgeatu geha, baina gero bigarrengotik hartu deu, da oso guztatu ikusia emaitzak. Eta, bai, kriston subida, ja. Gustoa, bai, sinustin berde, hor gaude, 3 segundu izan dira aurrengotik, bat ibaikak, edo zer gauza daka pasatzea eta hemendik gora, gusta gaude. Eskerrik asko, azkeneko 2 astetan kriston entrenamentukin diteu, eta nik uste kriston konfiantza eman digula gaur fuerte ateatzeko, eta nik uste jendea irakutsi jeula hortxe gaudela. Urteko estrepaiko dena bota dugu gaur, da estenaio politenen, ez da oso gustora nago. Bai, gaur lortu duguna, exito bakarra eta honena da txartela bat lortu dugula banderako lehiadako, ez? Banderako lehiadako. Salidan nik uste bastan etxuko noteak dela. Ziago garte nahiko guztua junge garraunen. Nik uste behatekin horri bilik dela. Baina ziago eman da belaxe kaikukin horri firra fedatzuk izan ditugu. Nik uste tipaldia nire opinioz bastatek aski biliala. Enbeste denboan hor paren ibilita dezizio bat hartu berdu. Behateko guk, aski gazti bilok ezin dugu lafu. Bueno, hori sekundari joa, ondarri bilak izan estropa ino. Eta ez da, zorionak eman da guguria behatu berdu. Eban ikusi behar, bigarrengo tandako zeden boa ite duen. Eta ez da, hemen San Juanekin dako gerra, eta San Juan egira ez da murko dugu. Kanporuntzua ondo jungea, osatuz jungea. Giratu irondo indeu, ziago gamba bigarren giratu deu, kaikukin hortxe horrentotxe txiki batekin. Jo kaiku kolatu bat hartu, gure paren jarri da, gure kalea etorri da. Eta hor sorpreseko pixkat, guri esanez irua jotzeko zabaltzeko. Hor pixka burua galdu deu, arranketatik atera eta buelta asko sorpresu dugu. Bai, oain gu datorren ganden pixka mentalizetu merko dugu, bestetan goazela. Eta, standa ateatzea atako bat handa irabazte eta berze gertatzen dugu. Stop.